Urtebete luzia eta gero, aiatu dira Santelmoak. Baina zoritxarrez, festak ez daude indarkeriatik salbu. Eta are gutxillo, eraso sexistan eta eraso LGBTI-fobuan kasuan. Festek ere muazkia izan ergutelako, Zumaiako mugimendu feministak eta amalgamak taldeak erasoen aurkako protokoloa osatu dugu. Bat, erasotua sentio basea ez jarri zure burua zalantzen. Eta batematek erasotua sentio dela esan baizu, ez jarri beritza zalantzen. 2. Eraso baten aurrian, erasotua daka beti azken hitza. Eraso bat ikuste baldin bazu, gerturatu eta eskaini berdun laguntza. 3. Tabernan edo txosnagunian lanian nahi balin bazea eta norbait etortze balin bazaizu. Esaten erasotua izan dela, utzi zure zeregin guztiak eta eskaini arreta guztia erasotuari. 4. Erasotzaileari argi utzi ez dela inolako erasorik onartzen, ez hartu eztabaida antzuetan eta jai eremutik kanporatu. Taldean indartsuago gara. Morborik ez. Danon ardura da erasoi gabeko gune eskia sortzia eta erasoei erantzunak ematia. Hartu ardura eta ez izan konplize.